Iritsi gara, Eltziego Arabako Errioxa. Sekulako gogoa daukat gaurko erreportajea grabatzeko. Zergaitik? Plan bikaina delako. Ja, hasteko, hemen, plazan, sarrera txiki bat grabatuko dugu. Bai, Eta ondoren, upategi batera joango gara grabatzera, ezta? hori da. Orain, eguerdiko ordu bata da. Upategiko grabaketa bukatzen dugunean, bazkal ordua izango da. Ze ari zara pentsatzen? Tira, Olaia. Ikuste dut, erreportaje dotore bat grabatu ondoren, upategian bazkalduko dugula. Zuk ez daukazu lotxarik. Zergaitik uste duzu emango digutela bazkaria? Kontuz, nik ez dut esan bazkaria eman behar digutela. Nik esan dut, bazkari bat merezi dugula. Bueno, lanean hasi behar dugu. Bai. Non jarriko naiz? Jarri hor, atzean Eliza ikustea nahi dut. Hemen? Pixka bat atzerago? Hemen? Hor, bai. Prest? 3, 2, 1. Kaixo mundu guztiari. Arabako Errioxan gaude. Eltziego herrian. Zehazki, herriko plazan. Oso lurralde famatua dago izan ere, bertan egindako ardoa primerakoa da. Ardoa gustuko baduzu, bisitatu Eltziego. Eta gustuko ez baduzu ere bai. Moztu! Oso ondo, peio! Sarrera bukatuta? Bai. Bikain, guazen upategira. Bazkari bat irabazi behar dugu, Olaia. Ba, egia esan gozetu naiz. Ea bazkaltzen ematen diguten. Bai, seguru. Miren da. Zuzendaria, haze beldurra. Bai, Miren. Kaixo. Eltzegon, bai. Oraintxe grabatu dugu sarrera. Zer? Donostian? Ados. Eta upategia? Konforme. Ados. Oraintxe abiatuko gara. Oso ondo. Gero arte. Zer esan dizu? Donostiako Zurriola hondartzan balea bat agertu da. Grabatzera joateko esan dit. Eta upategia? Akabo upategia. Eta akabo, bazkaria. Aizu, bazkaria ez, baina balea bat ikusiko dugu. Bale, ba. Lasai, urrengoan upategian bazkaria, nire kontu. Hitza hartuko dizut.